1988an sortua, dantza izan zen Mugatxoan proiektuaren abiapuntua. Baina urte hauetan guztietan euren eremua beste arte diziplina batzuetara ere zabaldu dute, hala nola antzerkira, ekintzara edo arte bisualetara besteak beste. Ez da euren jarduna ikuskizunak sortzera bideratzen duen proiektua, ez da horiek babestu eta indartzera bideratzen duena ere. Blanca Calvo eta Jon Munduate zuzendarientzat kodeak dira oinarria. Artistaren emaitza baino, prozesua da garrantzitsua. Urte hontako Mugatxoan pixkat kokatzeko alde batetik instituzio eta proiektu independenteen arteko erlazioetan dago, baita ere hiria eta instituzioen arteko erlazioetan, eta gero baita ere badago olako soinu eta gorputza arteko desira bat, ez? Horregatik artista gazteei euren proiektuetan laguntzeko tailerra egin dute uztailean. Arte disiplina askotarikotako artistei euren proiektuaren prozesuan laguntzea baita helburua. Bakoitza, zuk esan duzu bezala, pixka bat bere proiektuakin etortzen da, honera garatzea, eta horrek esan nahi du Blanca Tani proiektu hori partekatzen ari garela, ezagutzen dugu, eta pixka bat lana prestatzen dugu, etortzen direnako pixka bat gai batzuk edo norabide batzuk partekatzeko eta aurrera jotzeko, ez? Helburua bakarrik prozesua partekatzea da, esan nahi dut ez dagoela inungo piezareik bukatu behar, edo helburua ez da hor egotea, eta horregatik baita ere beste artistak konbidatzen ditugu. Artista horiek, ja ezaguna direnez, beren lana ezagutu daiteke, eta honea etortzen dena alde batetik badaki zeinekin lan egin behar duen, eta badaki bakoitzan ze ideologia eduki dezakeen, eta nola lan egiten duen, eta beste aldetik bere proiektuarekin batea etortzen da, eta gauz guztia garatzera etortzen da. Hori da pixka bat Mugatxoaren konplexidadea, ez? Beti bi edo hiru ataletan lan egiten dugu gauzak aurrera botzeko eta gauzak saiatzeko. Disiplina desberdinak lantzen dituzten artistak izan dira urtengo kasuan. Marten Spangberger eta Thor Lindstad, Eva Meyer-Keller, Rico Repotent eta Sibyl Muller, Ignacio Escudero eta Itziar Okariz. Martenek eta Thorrek, lehena performance munduan aditua eta bigarrena arkitektoa, urte asko daramatzate elkarrekin lanean. Euren praktika, performancearen eta arkitekturaren bitarteko praktikan oinarritzen dute. Martenek proposatzen duena zera da alderantzizko prozesu bat. Normalean estudioan lan egiten da eta hirira edo estudio edo erakusteketa aretora edo antzokira ateratzen dira lanak, eta orduan prozesua alderantziz bizitzerakoan kalean lan egiten dugu edo hiriaren lokalizazio zehatz batzutan lan egiten dugu, eta gero prozesu horren emaitza edo ez emaitza baizik eta prozesu horren parte bat artelekun sartuko dugu. Artista gonbidatu bakoitzak bere disiplina eta gogoetetatik abiatuta mintegian parte hartu duten artista gazteei laguntzea zuten helburu. Artista gazteei prozesu sortzailean laguntzea hain justu. Era guztietako proiektuak aukeratu dituzte parte hartzaileek. Batzuk soinuan lan egiten dute, beste batzuk dantzan lan egiten dute, gehienak, baita ere antzerkian, beste batzuk performance barrenean daude, eta beste batzuk adibidez, badago partaide bat, justo hori telakin lan egiten duena, eta mugimenduarekiko erlazioan, pixka bat bere proiektuak kokatzen duena, ez? Mugatxoanen sorreratik lehen aldiz, umeendako tailer bat ere egin dute aurten. Eva Meyer-Keller, Sibyl Muller eta Rico Repotent berlindarrek zuzendu dute tailerra, azken 10 urteotan performanza, dantza, bideoa eta soinua landu dituzten artista interdisiplinarrak. Ikusten dugu gero eta zailagoa dela olako espazio ez definituetan lan egitea eta gauzak
ekoiztea eta proiektuak aurrera ateratzea, ez? Eta baita ere pentsatzen genuen, agian jende gazteagorekin hasi beharko ginetekela, hola helburuan, holako arazorik ez agertzeko edo ez edukitzeko. Eta horregatik pentsatu genuen lehen aldiz aurren tailer bat aurkeztea, ez? Eta horretarako Eva Meyer-Keller konbidatu dugu. Hondamendien ondoren eraikitzen izeneko soinu proiektua garatu dute tailerrean parte hartu duten neskamutikoekin. Aurrez egindako hondamendien gaineko bideo instalazio bati eguneroko objektuen bitartez soinua ipintzea izan da proiektuaren funtsa. Hondamendien soinuak ohiko objektuekin orkestratu dituzte. Euri hotsa ilarren bitartez egin dute, haize hotsa plastikozko orri baten bitartez. Mikrofono ezberdinekin lan egin dute eta hondamendien gaiaren inguruko hotsak aurkitu dituzte. Lurrikarak, sumendien erupzioak, uholdeak, urakanak, hegazkin istripuak. The general idea is building models of catastrophes with everyday objects, so that these catastrophes that are very big, ungraspable moments are being rebuilt with known familiar things of the home. Here today with 5 children because the theme was about catastrophes and they are also caused by climate change. And we thought that children, when they grew up, that will affect their lives as well. And we wanted to know if they are affected by this and what they actually think about all of this climate change theme and about the future. And the second thing was that children, they build stuff differently than adults, and we were also very interested in learning from them actually how they think and build things. So it was we saw it more like an exchange of things. And then this was the starting point, and we worked now 5 times with children. And Eva and me, we think that this working with children was first the main thing, and now the theme somehow it becomes more and more important. Also when we do all these lists about which catastrophes happen, and it becomes more important. And I think we thought about developing it also in a different way without children, but we are thinking about this. Donostiako Artelekun eta Gijongora laboralen uztailean garatu den proiektuak bigarren fase bati ekingo dio irailean. Oportoko Serralbes Fundazioan, bigarren fase horretan, Xavier Lerroi eta Gary Stevens izango dira tailerren arduradunak eta gazteei euren proiektuetan lagunduko dietenak.